Bai. Mikro. Plenoa eta hasi orduko eta plenoko puntukin hasi orduko, toketatiako aitamena ikie, azkenengo plenuen horreko pleno baten Angel Pareagan eritza izan zala eta aitamena egon zen, da horretan toketatiako lauren aretza eta goitzea arkate oiabe jundiaku, eta areri aitamen eskertza, udalbatzatik aregindako urtik eta indako biarragatxik eskerrik emotien. Badakit jota taldie, taldea dalako berba batzuk esan nahiko ditxula, eta badakit bai udal idazkaiak badok esala beste berba batzuk esateko, seguntzako berbie. Nik uste iratxe, errabentegi idazkaritza eta kontraktzaile bioturte egon dela ganien lauren egaz. Asko dozula esatiko, asko bizi zen dozula eta oso inoz kontabizen gaitzuzu eta baina oso gauza politxek eta eredu bat izan duzu. Horreko eta baina ezkerrak, erretik aukera hau oso esateko, eta irakurtzen noa agurbet zer urtea da batek eta hau da, abuztuaren amarrean, San Lorenzo egonean, lauren aretza bareta baikotzea, jakuneak, laro eta mala urte beteko zeuzen. Eta neuk laro eta amabostetik bertan egon nintzen eta ezagutu nahan, udaritxean ikaskaritak hartu hartzaile moduen lanean hasi nintzenean. Orduen niko eta bost urte neuk esan, eta lau urte bakarrik izozen beragaz. Baina bera, emile bederatzean, eta bederatzean sartu zen udaritzean, preso familiarretik, eta musan, laro eta meretzean arte, alkate moduen, 79 aurre. Eta, beti entzun izan dut hori ez da nire esati, baina esaten esan beti, hainbeste urte egon eta gero, ez da izan bakarrik alkate bat, esaten zala, ela, galde. Hainbeste urte jarraian egon da, normalean hori sartzen da. Hori izan duten, alagote baino nozela beragaz partekatu daritzean, baina hartu egona mantendu dugu, ze adibide moduen, pasaren urtera arte, beti deitu dutzu elkarri, gure urte betetzea egunean, sorionan esateko, beste urteren ostean, kontzeratu ni asko dara. Udal arkitektua eta biok, esaten dut udal arkitektua, bertan gauzenok, lurdez berbai gara, baina gehiena lana egon garena biok esaten ginen, eta beragaz bizi izandako esperientzia, asko ikasi duen eramantik. Zema bidarrez goratzen dugu, beragaz bizi izandako momentu eta anekdotak. Nik arti goratzen dut lauren, nire goleguan, nire aurrean jarrita, kontu izan, asko gustatzen jakon historia kontatzea, pasadizoak, bizi izandako hainbat eta hainbat gauza. Eta baita goratzen dut segizon gogorraren itxura, egoten zegoen, baina batez ere zen humore hona edukan. Makina bat darre egin izan dugu beragaz, negarrapuloa guten arte, ito behar beragaz garrezka, anekdota asko. Askotan joten ginen Bilbora foroan dira, adibidez, badiru gile. Ze orduen horrele izaten zen, antea joka eta ze gaitasuna eukan edonondik eta edonogaz egoteko eta herrirako goza lortzeko. Benetan oso respetu handi guztien errepu guztietan. Goratzen dute, zerako pertsona estratega zan, ema biderrez komentatu eta gogoratu izan duguz bere egiteko berak eta errotuta beratu jakuz ikasketak, bai, ikasketa bi, beste batzuen bere. Bata, sarritan zein importantea da itxarotea, igual gaztea zarenean batzatu eta hori egiten duzu eta batzada sartzea gauzak eta respektiba ikuste ingurua. Eta bigarrena, asko baloratu behar dela zerreko zuen inguruen, bai pertsonak eta bai baliabideak, ze horrekaz egin oso aurrera. Eta guretzako hori ikasketa izan da, izate euskun beti baloratu egin behar dela ikusune inguru. Eta hori xe gauzok guri bakarrik ez duzku balio izan
lanerako, nire bai, ikasketak bizitzarako bai. Eta, nik beti izaten da, nintzako maisu bat izan dela. Eta horrela uste doarako esan behar dut nekez egon dela bestean, bere antzeko beste pertsona bat. Baina batez ere berari eskertu edo aitortu gure dutze dena, zerako konfiantza eukargu bat, zelan babesuten ginduan eta zer pertsona gauzateiz eta zintzoa izan da gure ganako. Eta bihotzean gorretan dut beragaz bizi izan dako garaiak eta horregatik oso guztiun gure izan dut partekatu eta sentitzen dut hori eta gehiago, ez bera iso ez dugula eta hori bihotzez esaten dut. Bai, eskerrik asko JPN-etik honik da nahi udaletxetik eta iratxe bixek. Eta, gauz asko zareik ez, saso batzuk ziren dara zegoela itxeko, urte gogorrako bai bizi izango bazan, eta gauza motibazko baitzik. Eta, gogoen dauke gure, eta, horrekotan indogu moduen, txalo bat, ez dakit, egokizin da, ondo iruditzen jatzu, txalo bat, hor, nolait hor, baduela, seguru, eta bera, txalo, eskerrik asko. Lehenengoko aipamenak egin da gero, baina gai ordenari ekin gotzagu, aurreko batzarreko akta, onartzea. Ginez agotela urteko kreditu aldaketa, lau kreditu aldaketa, hiru kreditu aldaketa alkate eskumenekoak dire, eta bat plenotik onartu beharrekoa. Nahiko nuke hemen aipatu zein dan apur bat diferentzia. Alkate eskumenetik, diru kopurua da, alkate eskumenetik egin behar dena, bai? Printzipioz, alkate eskumenetik onartzen ari gara, prisaskoak izan lehik esan kreditu aldaketak. Bai, fakturazioak bezalukalako, bere alako gasto bat izan dalako, ez zindabena etxain plenotik pasau eta beharrezko denbora pasau arte, eta fakturazioekin eta lotuta daukien. Edo, diru sarrera, klaro, diru sarrera, tenemos onartu da, sarrera direlako. Amargarren kreditu aldaketa, diru sarrera bidire, guztira 76.696 euro, bata 76.000 ustekabetatik oso bidietara bideratutakoa, eta bestea gazteria gazlotuta, ume eta gaztetzuen kontseilurako emoskule diru laguntza. Hamaikagarren kreditu aldaketan, hainbat kontutxu dagoz, bizaskoak edo ja beharrekoak komenezienak. Oso bidea garbitxasuna bigarren fasean aurrekontu aldatu egiten da, faltazan aurrekontua eguneratzea 2024ko prezioetara eta diferentzia hori hortxe sartu da. Boluko subia pasau eta batez beko benta dut aldatzen nahiko aldatzua da eta jente nagusizen bizidan boluko jente nagusizek eskatu ban barandaue egiteko. Barandaue itxeko diru, 10.000 euro. Jaizetarako eta bestelako ospakizunetarako material falta dago, batez be mailak eta semilla gasmatak batzuk erabiltzen ditu, pelota elkarteko beste batzuk, eta mail eta eserlekuak gehiago erosi dire, 3.500 euro. Eta gero besteak banatute dagoz, baina dana izango litzateke, mankomunitateak 2023ko likitazioa amaitutakoan, makinak semenik oketan jakon gehigarritxo hori gehitzi. Bai, hondakinen bilketan, tratamenduan, ingurumenan eta zerbitzu orokorrei dago gizien, zartxeke diek. Hau da, 11garrena izan bezateke, onartzekoa, hau da, gero bozkatuko dugu, amaituko dut, gero bozkatuko. 12garrena da, aerotermia ikinteko, hasierako memorian akatzak egon ziren da zuzendu behar izan die, eta egokitu behar izan da aerotermian sistema udaletzen jarteko lana. Eta gero gazteria, ume eta gaztetzuen kontseilua. Guztira duke 9.957 euroko postu eta 6.000 euroko diru laguntza 10garren proiektu aldaketan jasota dagoela. Guztira postuek 3.000 euroko izango litzake. Eta 13garren kreditu aldaketan, Ausobideen mantendu eta konservazio lanetarako 5.000 gehigarritxo bat da, justo hau da lotuta, aurre ikusi dugu, ez dakit gaztauko dan dela ez,
auzo elkarte batek eskatu dau, auzo bide elkarte batek, Etxebarri eta Markina bitxartzen dagoela, auzo bide elkarte batek eskatu dau eurok lan hori egiteko diru laguntza, eta eskatu esku Etxebarriko udalari eta Markina Semengo udalari diferentzia txiki bat egon leikela, 10.000 euro ingurukoa, eta bai Etxebarri eta Markina Semengo udalan artean hori osatzeko. Oso kopuru txikia da, eurei emon beharrepa konparate egin behar dauzan lanekin eta hobekuntzekin. Aurreikusi egiten da, ez dakigu egingo dugu. Egingo da, baldin eta eurete diru laguntza hori jasoten badabe. Ordu bestera hori 5.000 euro horrek ez litzake ordainduko. Eta beste bigastu, dana dela bat, Plaiko autobuserako. Ez gendun urte hasieratik jaso, egiz izateko, ez genkielako ondo momentu hartan baloratzen, zelako erabilera eta zer, eta ikusitxe, bai, erabilera badukla bat ez guztailena, oskun gitxean, baina ikusitxe lekeitxoko aparkamentu sistemak eraginlik esan, kotxe eskuteko zailtasuna. Azkenengo aztien behi ikusi dugu eguraldian egonean, hainbat pertsona lagaditu izan den etxeko autobusak, gaztiek eta lagaditu hemen ezin hartute lekitzora juteko. Orduan ikusten da, badauela, zera da. Ekintza hori etxeko, berez ez da udal eskumenekoa, zerbitzua egitea, eta egin duguna izen da, egin behar dugu tramitetxo bat, hori apur bat legeztatzeko, badakit azken urtietan egin ekintza bat dela, baina egin dugune da apur bat justifikatu ekintza usegatxik ematen dugune aurrera, ezta? Lehen esan dut esan arrazoien gaitik, gero karraspixora heltzeko irizgarritasun aldetik eta zailtasuna daukien ertxarrepe, karraspioraino heltzi oso gatz daukielako, hortik justifiketan da, eta eskatu behar izan dugu txosten bat, diputazioan esaten da bera, ez dugula sortzen ezelako duplizidaderik zerbitzuan. Jaso dugu, justu azkenetan jaso dugu zerbitzu hori, eta hola justifikatuko duke diru bat gaztekie, udal eskumenekoa, izan daigun, eztan zerbitzu batean. Eta hortxek bide kreditu aldaketak, esan duten moduen, 10garren, 12garren, 13garrena, horren bat emotie, eta 11garrena izan litzateke bozkatu beharrekoa. Kreditu aldaketaren alde, itxaren alde? Bai, probaldokretik leheneko albada. Bai. Bueno, postenga barriro duz karraspizioa epintxire, egin esan, horreko legal izan esan ikusten Bildutik hori, eta tramite batzuk beti bidi, ados, eta postenga hori egotia, eta noski baietza kreditu aldaketa. Onartu. 2023 urteko kontu orokorra onartzea, hau izaten da kontua esarratu likidazio guztiek egin eta dena, hau zen da, proposen eta bebialetzen da, eta hau izango litzateke azkenengo tramitea, inbeharrekoa, uztailaren 11 aurretik edo. Hortxe dugu zu txostena, ez dakit zelako ekarpen bideo zera duzuen, onartu zat, kontua? Bai. Mozin horiek, Gortegu mozino bat, Palestinan inguruen. Nik hemen buskarren puntu bat, ez daket? Ez dinot, berdintasun plana gurrengo daukeguleko. Arrakin jaten mozino berrizen egote, baina hori oso dugu. EH Bildu taldetik, Markina Semengo EH Bildu taldetik, irakurriko dugune da Palestinari buruzko mozino bat. Goian adireztako udaletako talde politikoaren zinegotziek eztabaidatzeko eta hala balekokio unesteko hurrengo mozioa aurkezten dute. Zioen, arrazoien adierazpena. Joan den maiatzaren 15ean Nakbaren 76. urteurrena betezten. Eta urteurren horrek gogorarazten digu, Palestina herriak hamarkada daramatzala Israelen apartheid erregimenaren mende. Egoera haren larriagoa da 2023ko urriaren 8-tik. Israelek Gazako zerrendaren eta Palestinako lurralde osoaren aurka egiten duen eraso militarraren ondorioz. Maiatzaren 24an nazioarteko justizia gorteak ebatzi zuen Israelek Rafaren, Gaza hegoaldean, gaineko bere eraso militarra berehala geldiarazi behar zuela. Hego Afrikak gorteari eskatu zion ebazpen hori larrialdi neurri gisa hartzea. Israelek Rafajen aurrera eramaten ari den jarduera kooperazio genozida bat direla adierazten. Eta Palestinar herriaren biziropena bera arriskuan jartzen dutela. Fijek, urtarrilaren amaieran eskatu zion Israeli Gazan laguntza humanitarioa sartzen usteko,
eta berretsi zuen agindu hori martxoaren amaieran. Horrez gain, Israeli eskatu zion Gazako gerran genozidio ekintzak saihesteko bere esku dauden neurri guztiak hartzitzala eta txosten bat aurkez izala. Auzitegiak emandako aginduak aplikatzeko hartutako neurri guztiekin hilabeteko epean. Gaur eguna, oraindik eskaera hori ez dela gauzatu. Hori guztia eginda Hego Afrikako gobernuak 2023ko abenduaren 29an Nazioarteko Justizia Kortearen aurrean irekitako prozesuaren esparruan. Israel 1948ko genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioa urratzen ari zela argudiatuta. 2023ko urriaren 7tik aurrera abiatutako operazio militarrarekin. Operazio honen ondorioz, Israelek 36.000 pertsona baino gehiago hil eta 80.000 baino gehiago zauritu ditu. Horietatik, 170 emakumeak eta haurrak. Gazako biztanle gehienak beren bizitokian nahitaez lekualdatzera behartuak izan dira. Hein handi batean, zerrendaren hegoaldera desplazatuak izan dira, Rafahera. Lurralde horrek ez ditu lekualdatutako pertsonak artatzeko behar diren gutxieneko azpiegitura eta baliabideak. Bitartean, laguntza humanitarioa dakarten 100 kamioik, batez ere, elikagaiak, Egipto eta Gaza arteko mugan blokeatuta jarraitzen dute, Israelen onespenaren zen. Egungo eraztun humanitario guztian neurri handi batean, UNRWAren ahalmenaren araberakoa da, baina Nazio Batuen agentzia kolapsoaren ertzean dago eta UNRWAko 189 kideren heriotza baieztatu da. Genozidioa salatzen duten protestak eta munduan zehar Palestinako herriari elkartasuna adierazten dioten adierazpenak ere aipagarriak dira. Euskal Herrian, herritarrek Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatzeko eta berehalako su-etena eskatzeko mobilizazio asko gauzatu dituzte. Gernika Palestina edo Jala Nafarroa plataformak erreferente bihurtu dira herri palestinarraren aldeko borrokan eta beraz, Israel egiten ari den genozidioaren aurkako borrokan. Bestalde, mundu osoan zabaltzen ari den ikasleen elkartasun olatua Euskal Herrira ere iritsi da eta dozenaka ikasleek Palestinarekiko elkartasun ekimenak garatu dituzte. EHUn edo Lupen kanpaldia batzarrak eta mobilizazioak eginez. Horregatik guztiagatik, Markinez hemengo udalak puntu honek adostu nahi ditu. Israel, Gazan egiten ari den genozidioa salatzen du eta elkartasuna eta konpromisoa adierazten dio herri palestinarrari. 2. Israeli nazioarteko zuzenbide humanitarioa betetzea eskatzen dio, baita Nazio Batuen erakundearen ebazpenak eta nazioarteko justizia gorteak emandako ebazpenak ere. 3. Israeli irmoki eskatzen dio korridore humanitarioak irekitzeko eta Gazan eta Zesjordanian sua berehala eta modu iraunkorrean eteteko. 4. Irlandak, Norvegiak eta Espainiako estatuak Palestina estatu giza ofizialki aitortzeko ekimena babesten du. Euskal gizarteak aspalditik eskubide hori aitortzen diola aintzat hartuta. UNRWA Nazio Batuen agentziari babesa ematen dio eta Palestinan egin behar duen ezinbesteko lana aitortzen du. 6. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuei, Nafarroko Foru Erkidegoari, Estatuko gobernuari eta nazioarteko banderoko eragileei eskatzen die Palestinarekin dauden lankidetza proiektuekin jarraitzeko eta indartzeko. Eta eremu horretan lan egiten duten erakundeei babesa emateko eskatzen die, hala nola, UNRWAri eta beste erakunde eta ekintza sozial batzuei. 7. Europar Batasunari eta oroar nazioarteko erkidegoari ahaleginak areagotzeko, bahitu eta preso guztiak askatzera eta herri palestinarrarentzat bake justu eta iraunkorra lortzera bideratutako kudeaketa diplomatikoak bultzatzeko eskatzen dio. 8. Herri palestinarrak estatu burujabe eta bideragarria izateko duen eskubidea berresten da. Eta 9. Azkena, bere babesta ematen die Gernika Palestina eta Jala Nafarroa Palestina eta Palestina plataformei eta Palestinan giza eskubide eta bake justu eta iraunkorraren defentsan egiten ari den lan garrantzitsua babesten du. Baita Israel herri palestinarraren aurka egiten ari den genozidioa salatzen ere. Hori da gure muslima. Bai. Bueno, aurreko lehenengo eta bat behin gendun, egin genuen zelan, bere
sasoi Ukrainako banderi ipin izan udaletxean, eta gero ipin ikusala Palestinakoa, eta hori buruz lehen baten hitz egin genuen, eta ados, guztiz ados hortaz ikintzea. Saiatu ejotatik nolabait hiru puntutan eskatzen zen 9 puntuetatik gehigarri batzuk sartzea, bai? Gehigarri bat azan apur bat, genozidan inguruan apur bat, nazioarteko justizia auzipegiak apur bat erakitzen dabelako, eta gero legebiltzarren onartuteko PSE, EH Bildu, PNV eta Podemosen artin onartuteko, zarkitu egeratu da, baina hortik kontzeptu batzuk sartzen interesanti iruditzen jartu. Mozin hori onartzen dugu, zer gure aportazioekin seriez eta baietza moten dutzegu eta genozidiari buruz. Nazioarteko erakundeek edo erabakiko dago, baina dano dakigu, ze pasetan dabien, dano sentitzen dugu zer dabien hor gertatzen, eta hitz bat jarriko da beste bat, baina argi dugu bai momentuetan zer gertatzen da. Ez sartuko dugu 56 urteko edo leixako edo bizitza osako bat azka hortan, inondik inora ez dugu nahi zen hortik jo, inondik inora ez da hori gure Martínez negozien agotzen partetik. Eta hori pentsatot garrantzitzu dela bateratasun bat. Eta nahi gure aportazioiek, eskartzen da iratxalkatik zuko zintzelan akta mundu dizen, eskartzen da horrek aportazioiek pentsat akta jasota gotia, baina ontzat ematen dugu mozien. Hau bat ez, baita. Udalaren berdintasun plana, kanpora begirako berdintasun plana inde dut udalak, udalerri mailakoa, eta hainbarik eduki dau barne berdintasun plana da udalagileen artean eta dauen berdintasun plan hori. Baitxeko erabakia hartu zen, besteak beste premia ikusten dalako, jakina eta indarrekoa, eta gero egize da, gaur egun diru laguntza askotara eta aurkezteko, derrigorra betekizuna, derrigorrezko betekizuna delako. Azken hilabetetan otsailetik hona lanien ibili gara, bai ordezkari sindikalak, behar ginepe zuzen parte hartu dabe, hainbat inkesta bete dabez. Egia da, udal ordezkari politikoan neu ibili naz, baina ez dut eki bosa askorik ze hueska sartzen, berdintasun plan horretan. Udal ordezkari hueska sartzen da, langileen diagnostiko bat egin da, eta zehaztu dire ekintza batzuk, eta hasi gara gainera ekintza horrekin be ekin egin dutzu. Baina, planaren prozedurak eskatzen da, amentxe be onartzen dut. Murgibek eramaten da honengo berdintasun hori, eta Murgibe liberari ez gaitu bilakon, Murgibek egin dagoen lana isen da. Eta, hoxe, ez dakit karpeni dugu zuen, irakurri zuen. Ez, ondo. Iez aurreko legal izan nindun bigarren berdintasun plana, eta baina edagokio hori plan hau, eta oso ondo. Jaki oso demoteron bide eta planak zehazten dago, ze oso monkide izan eta berrezko dago. Orokortasunetik, zehaztasunera jonara, eta ekintzekin hasteko dauduen. Onartu zatuan, da batez. Zeigarren puntu da, hartutako erabakin barri. Bai, hori zabartetxo dut planen, idazkari seguna eta listo. Listo, hainbat dire, ez dakiz elango zalantzak amonik. Argitxo, bale. Bai, eta zinagotzien galderak. Bai, dugu galdera batzuk eta portxo bat, bai. Jaixek asporta ziguna fiskal jokal dut, bizartzen dut suposatzen hemen, guai da, ez? Eta jaibatza horien landu da, batez berkan, egon da horre jaibatza horien gure ordezkari eta zinekin eta hor. Eta jaixek ondo da izan, operazo horiek eta gure alde hori txaskun, ez bai edako da ez dago zazkatako eta hori zute suposatzen dut, esango da gure eta komentako da gure. Horrekoen Mikel eskatu endun apurtxo bat jaixei buruz, baina, bisatu zen duen programia. Segun bat albertik,
Baina aprobat eskatzen zen, egun ez genuen mundu trasladau, esan aprobat aurreko kitan egon da urte ezberdinetako taula estel bat izan aprobat kostuekin, bakotxa ze kosteten da, eta hori dana ez, aprobat hori alpa zure partekatu. Ez da arazorik. Hori da. Vale, gero... Barkatu, Luis. Ez, gure ez gara. Ez dakit, gari irakurriko timila, baina... Ez, ba, ez da bastante. Ulertzen ebanik... Bai, ados. Gure ez gara. Este hori hemen jai batzordietan, lanetan nire hori da, baina Frani eskatu, Frani zen komentagoan eta hori esan egiteri, bueno. Nik programia, guk ni taldera biatu neban egun bardinean, oso duzuen baina hori esan bat aurra ez dela, sin más, ez teko da sorpresari. Bueno, postenga kultura diabetia barriro martxan egotia, egia, pintxore asko torten dizen, gora dizete moten da lagunduko dela, zik oso akitaldi, justo politxe zara, esken dizan, eta barrio berreskuratzea, oso bintzatu senti ondo hartzen da bela, eta ikusiko da zelan torten dizen, baina, justo politxe zen. Hemen, ez, nik neutralizazio. Aurreko esan dutzen, eskartuko dugule, segure esku bat jantzile. Eta batez izan ematien eta aurreko galdetzen dutzen da. Bai, ez da esate duzu. Uste pesatu notzela pertsona. Baina barrio barrio Luis Miguel, esan ken, ez jai horretatik. Sartu ginen nire ja, zainen amazazpizien. Jai batzordetik eguen, praktikamente dana lotute, normal galdez. Eta hori eguen ez zebin barik. Eta orduan ez zeban emoten azpirik, ze urrengo aztien, sartu eta urrengo aztien, programin imprentara ginen izan. Ez zeban emoten azpirik. Horregatik izan zen. Bueno, plataforma bat egotia, Ez, baina gauza asko dugu esatzen. Batez ere bai maiz ez zehaztu. Bueno, bai, permaize beti da, bai, Hiru profesional egongo dire. Eta ez da egongo politikoik. Egongo dire hiru profesional. Bai, azkeneko konpara izan zen, hiru profesional egon ziren eta ziren egon nioeko ordezkari politikorik hori iztabelako karteli ditzen. Lotute daz, eta izango di Miguel Angel Artxundi, Amaia Ibarrujea eta Ana Errakizten. Hane gauza, ez da bai. Eta guk eta ez dugu. Jaixeetan ipintzat izan barruek, zestazko partidu edaz, nola izartzen di, finala ondixi dugu, markina esan barrotea martitzen nien. Eta, probat, nik ondeko aipatu eta ados hau zela, argi eta garbi. Hasieratik. Horre, bigarren jaialdiz izen zara ofizialtasunaren bankartira eta zan. Eta, nire hartan egon ikusten, eta txalatu neban, uste baitz, eta ofizialtasunaren alde. Baina ikusi neban apurtxoa zan, nolabait igual, oso ondo errekotaldiko bidatzea, oso ondo, eta logikoen parte hartzi, eta oso, baina probat ikusi da, jota ez dara kontutan euki. Azken baten, nahi bazan nolaen batein, edozen egonetan elik, edozen jaialditan elik, finalin ezin bada, eta gara itxite lokezea bale, baina. Uste dute probat, batzarbet ezin bada batzarbeita egun, bat telefono da, ustakizia da, probat kontaktu nipintxeko, eta nik uste dute ondo gozala, pankarta hori, probat, alderri bizetako eskari politiko. Ikusi neban zago zela lau, minutik, edo zerrenda hondizenetik, bizena batzi eta bizarrenda hondakoek. Eta nik usteot, hau dano gauzi da, azotatik ekriston lan da, diguruz eta da bile itxen. Eta herriko agerraldi bat nahi badain, usteot bai, pastakit alez bat edo zein, egon bimilitzakela bat, informa hau, politxa hori ez, osasun dugu, eta gombidatu dugu bertango ginela. Eta esaten dute, libertan honitzen, sortik txalotu egan, zeren garrantzitzu da horren gauzak adieraztie, eta kaleratzie, eta jente pilo baten aurrien hori presentu kitxe. Nik horreztak eta portableketen edo ez, baina ni eskupelota talde modure gunitzen horregunin, ez EH Bilduko edo listetako pertsaren da bai modure barik. Eskupelota taldeko zuzendari batzordeko kide
lez orkestu duen nire buruen. Bai, imaginete. Esan ditut, pelota taldea ez da taldeko gentio Bai, ginelako. bai, itxaso. Hori ez. Baina, Argitzearen. nire behizik zegoen Bai, ez argitzearen da bakarrik, justo Interpueblos zauen eta ni gatu nintzen eskupelotako ordezkarilez Martina Xemenen pankarta horretan. Eta oso ondo oso ondo bai, hortik bai, oso ondo. Horrexe, sin más, entzato garrantzatzea dela, eta gainera kontrasatu nintzenik, Mikel Urtia oportunean, antezatu eran, hauezen bertan, azkene momentuko izen bazan bentzet, eta bortxo bat, nik uste dut, nolabait, hobeto dara, udal ordezkaritza oso batek, uste dut, urte, zeizinokotzi gaz, herritxarraz. Baina herritxar batzuen botu baitzik, herri zebero eskatzen dugu, uste honik. Eta ez bakarrik botu moztuenak, baizik eta herritxar banak. Eta uste dut, hori honuk egin uste honik. Uste honik, esateot, egin dugu, Hortaz hau zamatzen, dutxezan, azkenean ni ez neuan EH Bildu ordezkatzen, ez dakit gauzinean kamisetia gu ere baiko kamisetiak inegoan, eta neuan gu ere baiko ordezkari moduan. Izan zalako, gauza bat, oso bizkorri izan zana, failua zueri ez esatiana. Bai, ez etzik ez nahi esatera, azkenean. Baina bixe, ordezkari moduan, ni neu, karo, azkenean zein behar du, bakoitza jutena nian leku batera, zein behar du, ipini karteltxo bat, ze partido edo ze ordezkatzen zauzen edo ze, azkenean, ezagutza bariatu guzti, udaletxiek herrixea ordezkatzen nola izateko, edo herrixean alde diarretxeko, ez da, eta Palestinan alde, sino bat, eta daron artik, azken batean, gau zuena, eguneko nik onartu dugu, eta hori bai, izautasun oso garrantzitsua da, euskari bat daudelako gure nortasune asko, eta uste dut, udal bat ikusteko nola baitu, ondo gozala ez dakit, erosan dut dauen egarriro markitzen erako egiteko zerbait. Ez, hori torri zen guere baitzikan, traslado jaken sexta punta eskolako ordezkarizeli, eurak traslado zaten eramanek eri, eta azkenean egunak juntzikatzen, eta bizperan baietza esan zen, eramanetikak, esan espero baietzik, hori Holanda, sexta eskolako herritxar batzuk ez da lortuko, azkeneko momentuan baietza izan zen, eta ez da gizan euforizia gaitzikan ero, baina esatutut gerora, eta guen dauz taldekideak, komentau zen, ostras, eskatuen komentau. Baina, eitzen Argitan esatu da bitxaso, berak ze listetorren, atzien dut debe. Eta Alex bezko pelota taldea eta igule agertu alzan, ni agertu nazen moduen, esan egatzute, baina nire ditzen, ezko pelotako ziglak. Eskartu zute, hori ematike importantia sartzen. Eta egingo dira zen, talde modu nik esperantzia dakat baiet. Azkenean, izan da lehenengo pausua, inork ezabar sentimo bat beze moten, apur bat pelota mundu hori ni bat iso garri zaren zela izan, baina danak esatez gazten, ez dakit zelan induzun, baina han argazki horretan gultaz aparte beste pare bat arpegi ikusi ziazenan, arekan pankarta horren atzian egotia, balizoko izan zen, hurrengoan, eitzin danean, ez oki dudarik, enpitote gomosariara eta balkaren artian. Bai, uste konstientela zela behin, hori lortu zela konstientela zelako garantisimo handi japonetatuk. Eta nik entzatut hori, noski baiez, izatasuna alde, eta ondo, nola ditu talde plataforma edo, sortu da ekimena. Hori. Eta hori txalotzeko da, hori da bat, hori esan, biziki txalotu da, zutik, baina, urtsu bat bai, urtala, isek eta parte hartzen da, nola bai, Simaz, ondo ikustu gula, baina urtsu bat bai, lokapilan azkenaten bera fisaltasuna eta daukena eta bizit. Zazan endaiakoan aurretik anitxako medizala.
bai, beste bada beste ekimen bat, edo bai hortik profesionaltasunekiko, eta Endaiako esan eskupelotakoa eta bai, beste, neko komplejo da, mundu hori, amairu esatzen dago, sin más. Nik gauzatxo nahi dut ekarpen bat, askotan, politiko nahitzen dugu bai da nire, eta nik entzut dut hori gauzot asko herrieken genetik etorri bizela, esan nahi dut, eta horretxe mon bijakola ingerra, sin más, megate honetan, nintxean, hortik gatu zen gauzak, eta ez dugu bilizatan, beti lehenko lerroan egon, samea oso etorri bidea, herri ekimenetik, nire ustez. Bueno, ya ekimen bat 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 ez da horrezkaririk, horrezkari batzuk bat ez da beste batzuk, ez baina askotan emoten izan dugu kamen, ez da gaira hau, eta ez da goki guguri ez da gaira hau. Hori emoten izan da. Ez da mediztai bai, hasieratik izan. Ez, nagusia. Nahi neban, Baina gauza bat, gaitzeko. Niri egun horretan, ze zapatu dentan ezin ez jun, egorin etxik, egun horretan nintzen frontora, eta orduntxe sosten Mikelek egin inkostala. Eramanek bai zabalako, eta orduan jaikitan nintzen. Baina bestelan, bizperan iken egizan. Eta bertan egon zen bezorratzi. Beste barik. Bueno, si estás con el gusto de esperatik, ya es que claro, bueno, sin más, sin sin más. Bueno, aposten ondo eraman bertan zegoen eskutik izan zen horren gaurrena ez. Bueno, bueno, sin más. Google bera, vale. Mundu komplikau den ez oso. Vale, hori da, oso komplikado bai. Bueno, eta beste gauzatxo bat. Bueno, hemen oso kirik guztotxo bat. Erdotza hogei be nire bizi zenaz. Eta erdotza hogei beko gaixio bat goiena, zatzen dut ondatorri bizela, eta okerimoko jakuela hori birroitzeko, igualbiz egun da lurralde batzuk bera. Dokumentazio eskasak oso dugu, teknikarisek kasutan, hausakide bati isalduteko ez dugu oso. Hemen ginitzen ginda ja hirugarren aldiz pasate bat zarretik ja, eta zelan kometeten dozti zelan ustaiak bixen beste sarrera bat sartu bela, ustaiak behatz dutunen lurraldeko batzardeak. Eta hori atxikitu da zegoen, sarrera hori. Horren, eta gero gainera aztakitea, argitzu kosku biratzea ia holantan edo ez, baina deitxola telefonaz eta ez hori zitabalako dintziz, jaten horiek ezetza zantzau. Ez dakit, erabakizak alkatianak, tokiko bat batzardenak, edo peruanak. Ez Luis, EAJpen horiek ez da seguro esan existekorik, seguro existekorik, eta erabakizista horiek. Ordenantza hori, horretzen hauen ordenantza planteatu da bertatuko dugu, eta nititzeko bainez meinen balkoik esan ditzen dugu, baina sekuro ez da esan. Nik bentsatu gauza, pero bai, nitxo nire horrezkari politiko izan, dara pertsona da, eta esperientzia pertsonaletik jaso bioguz, gure aportazin egin bioguz, nire bizitzen da, hor, etxe horietan, eta balko jarreka moten da bena, frontuaz, aixiaz, ikustiz papera belarrixe ez da, eta nik uste ja niko izan ebala, iritzizia kurran nola baita esateko orduen, inondik inora argitzu, hemen datu zen ausokidei, ez dugula esan kontraen, hori existikoarena, presa hor zela, landu gara da, legik izango gauza bat, beste bat, azken nire bakizitu da lagartzen dago, eta guri izan gaurtugu. Eta horrean, hori argitzu horretxo bat, ez da izantzatu lehorturik egon, inondik inora, ahotak ez dagoela esan, ez da hori itxiko, eta ez hori iztekoan kontrako gazenik, beste horrenik. Bueno, nik argitu nahi dut, herritar hori ez jakoela esan, kontra zegozenik, izterena baizik eta kontra zegozenik, eta hori bai hartu zen duen, kontra zengozela hasieran hartutako erabakia, gobernu batzordak hartuan erabakia eslagatzeko, irizpide teknikoari jarraituta. Eta hasierako erabaki hori aldatzearen kontra agertu zinean. Hori da, eta orduan. Gai horrek dukez, punta asko. Eta nik gauza bat esan behar dut, eta apur bat laburdu dituz. Gai hau teknikoa da, puntu. Teknikoa dela esaten dugunean da, legeak baimentzen dago edo ez dago baimentzen. Eta kasu honetan, irizpide teknikoa da, legeak ez dagoela baimentzen. Guri hola nentu jakun, zogon zinen horretu batzuk horretan, garbinen egon zen. Irizpide teknikoa da, legeak ez dago baimentzen. Aukera bakarra, kortinaz bedriak. Eta hori izan zen, gobernu batzorrak hartuan erabakizen. Ezin da hori egin,
aukera hau da. Etorri zen Erretxarra. Eta Erretxarra, hemen dago, azalduan, beran egoera zein zen, ze pasau zen aurretik, eta zein zen bere egoera pertsonala, bebai, eta gu kontuan hartzea erabaki gendu egoera hori. Eta erabaki gendu berriro eramatea. Eta berriro eramaten dunean, zuek ez balkoiak zerratzen kontra, baizik eta lehenengo erabakia aldatzearen kontra. Zer pasatzen da hemen? Irizpide tekniko baten kontra erabaki bat hartzea eta zuk ondo dakizu, irizpide tekniko baten kontra erabaki bat hartu behar bada udalak, ere barikatzen ari da. Hau da, Erretxar bati, baimen bat emote mailako, emon ezin jakona, ere barikazikoa da. EAJak guk hartzeko edo proposatu genuen aukera hori espaba non ikusten, guk bilurre biden duen, edo gure bilurre esan, ostras, espaba bizon, eta gainera jota kontra badaukagu, honek gainean ez hori, guztia gainera etorri daiaku. Eta hortik, eta irizpide teknikoari jarraituta, Erretxarrari ditu jakon eta esan jakon, badokazuz beste aukera legalak, legezkoak direnak, inportaz baiatzu heldu mesedez aukera hori. Eta hori izan dago, orain arte egin duguna. Barriro be, zuk esaten duzun moduan, barriro be lurraldean pasau zan, eta uztailaren bian sartu ban idazkia, idatzi horren bakarrik esate ban, zer egin dan eta horren barri emoteko, eta bialduko jatzue, bai Erretxarra jasotako idazkia, bai txebe, ez dakit Erretxarra jaso da ben, atzo bialdu zan erantzuna, ez duzu jaso, atzo bertan ja bidaldita dago erantzuna, Bisek, bialduko jakoz, Erretxarraren baimenarekin, EAJari. Orduan, momentu honetan, udalak hartu da ben erabaki bakarra da, irizpide teknikoari jarritxuta, ez emotie. Hori da, bitxarte horretan zer egin dugu, auzokidearekin batu, beste auzokide batzuekin batu. Ze aukera legalak, eta ezain legalak, baina ezain legalak edo zelan behar azaldu jakien, tokatzen zan prozedura jarraitu beharko zala, erabaki bat hartu arte. Hau da, ez dala, alkate dekretuz, ez dakiz orduan bai, alkate dekretuz gainera, erabaki ez ilegalak, hori da, hori, Marbellan egiten diren pisuak, legalak ez zirenak, eta hori, baina, bueno, en pequeño, bale? Osa, gauza txikiagoak, baina hori da, hau da, legeak baimentzen ez da, bitxartean, hau ez da kontu politikoa, eta hau, berari bezanotzen, Erretxarrari bezanotzen, hau ez da kontu politikoa, ez da, guk nahi edo ez dugula nahi, nik egiz esateko bere egoera ulertzen dut, eta batez be umearena, eta asmarena, lehenengo pertsona bizi izan dutelako, eta hori ulertzen dut. Zoritzarrez, legeak ez da hori baimentzen, eta ez dago gure eskuetan, aurrera egita. Legeak baimenduko balu, bai. Badokez legeak baimentzen dauzen beste aukera batzuk, eta jo, mesedez, eskatu diako horrek aztertu. Ia neurri baten soluziona badatutzen beran, beran egoera. Eta horra heldu gara, ez dugu besterik egin, berak eskatu dago egin dana, erantzun jako, eta hortxe puntuan dagoz. Ezakit, zozer, behiak nahi baduzun argitu, nik, behiak barkatuko estezu, ena sartu, importaz baiatzu, guri heldu jakun, eta ni hortik aurrera bakarri nahi dute kontau, eta ia zuri mongotzuk berbien, guri lehenengoz gai hau etorri jakun lurraldean, eta txosten teknikoa Luiseri heldu jakun egun berean, hasi heldu jakun lurraldera. Eta txosten teknikoa, guri behin betiko txosten teknikoa heldu jakun. Hau da, definitiboa da txosten teknikoa. Eta gu handik aurrera, handik aurretik gertatutakoak, zure idazkian jasoten dozuzanak, guk ez dugu horren barritik, ez EH Bildu taldekoak, ez EAJ taldekoak, bai? Horre egon dira, udal langileekin aurkitu zuzan gora berak. Horrek, nik hona ez ditut ekarri nahi, ze, badaudet barri, baina ez dut nahi, ez irizpide, ez kriteriorik ezarri, eta hori nahiago dut, zeuk lehenengo pertsonan, zeu bizi izan duzuzako, negozuz, kontetik. Zeuri berri. Nik gurotena esan, da bigarren bileroko egin duen iratxa, zelan junta ginen, lau portaleko, presidenti komunidadekua eta maixean egon zin zeu alkate moduen, aparejadoren moduen enei da, gehitxema teknikuen, eta lau portalekuen aurrien, gehi presidentean aurrien, emozen duzen, 3 pauso. Bat zan, nik izteko aukeria, beste inok ez dala itxiko,
bigarrena zen, 10 metro lineal izteko aukeria, komunidade osoek, edo bestelan, egin dagoen gastu dana, berdin den musala. Uta egin duen bileratik, erabaki sartu genuen, eta agonintzen ni arkitektuaz, arkitektu ditzutuan udaletxoko arkitektuari, eta zeban, komisiniora bialko gala. Eta gero, hartu genuen erantzun hori. Bueno, ni batetik, egizela, hiru aukera monjatzu zela, edo zela mea esaldu jatzun, hau zela, lehenengo aukera, hau da esala legezkoa zela, sarratzeko iztie, esala legezkoe, eta aukera hori moten jatzule, edo gu, baina udal gobernutik eta edo zela be, egin beharko gala, komisinotik eta dana pasar, eta beste bi aukera, bueno, ni beste bat egon duzun, eta zan, legea betez, zati bat partzialki sarratzea, bai? Partzialki sarratzekotan, alkoban sarratu, nahi banak. Bai, osorik sarratzekotan ezingo zan sarratu. Hirugarren aukera hori nik neuk ez motzun eman. Motzun beste han egon zan, bileran egon zan beste pertsona batik. Bai? Bilera hori izan, eta gainera bizau zango hau da, gu pentsau duguna, baina honek beren bidea egin beharko dago. Bilera hori eta gero esken duen erantzune jaso, esken duen jakin. De hecho, guk esken kisen, Justo Xabier gero txemari ditxu dutzen arte, baina guk esken kisen, zein zan hartuko zen duen erabaki zen moineko momentutan. Xabierrek ditutzenan guk bitxarte horretan aztertu genduzan aukera danak hobeto, bale? Egin zan lurralde batzordean. Hori diru itzulketarena eta ezagutzun beste pertsona batek, nintzen izan, hori nahi dute ondo azpimarratu, eta hori kontsultatu zen, eta gure aholkulari juridikoek eta esaten, bueno, hori edo zelan bezeuela udalaren eskutan, udal batzak edo udal gobernuak esango gala erabaki, hala, dirua itzuli, horrek badukala beran prozesua eta prozesu judizial bat, ez da hori. Orduan hori aztertuta. Eta gero teknikoki ere aztertuta eta lurralde batzordean ikusitza, lehenengo erabaki hori, nahiko hori zala, lege aldetik, eta esala hain regionez ikusten iritzi aldatzie, eta teknikoki bebeai, insistentzia begon zan, iritzi ze ez aldatzeko, arrisku bat eguela, deitxu inotzun, eta esan notzun jo, bainat, deitxu. Lehenengo aukera moinatzun, baina mesedez pentsaixu ondo sarratze partzialarena, segur pentsaten genuen sarratze partzialarekin hor eukiko zendule aurretik egindatzen duen inbertsio hori neurri batean erabiltzeko aukera. Eta horrek legea betetzen dago, eta ez dago zelako propeari, ez dago erabaki politikorik hartu beharrik, eta bere bidea ingo leuke hirigintzatik normal. Eta hor, bueno, konversazio hori niretzako oso gogorra izan zen, baina, zein izen dutzun azaldu benetan, gauzak prozedurak zelakoak diren, nik ulertzen dut esjakentasun osoa dagoela Herritxarren aldetik, prozedura batzuk zelan funtzionatzen da, udal bat zelan funtzionatzen da. Nik oso txarto pasadot arrezkero, eta nik nahi duzut azaldu, ez da gure, ez da nahi bat, ez nahi bat, ez da ulertzen, nik ulertzen zaitut, Luisek ulertzen zaituen bezala. Eta ulertzen dut afrontu joten da bela, eta ulertzen dut balkoi horrek oso eskasak direla, eta badakit, ze bertan egon zinen hausokide be, holan azaldu belako. Eta hori ulertzen dut pertsonalki, humanoki, gizaki nazen aldetik. Baina alkate nazen aldetik nik erantzun pizun bat daukat, eta responsabilitate bat daukat erabaki batzuk hartzerakoan. Eta nik, boso batzutan ezetza ere esan egin behar dut, legeak ez da belako baimentzen. Nahiko neuke, eta gustauko jaten, eta hor dago zure teknikoa, ezakit, biderik topa, legeak baimentzen duena eta ze bide horreiken, bainatek dituen arazoiei aurre egiteko. Eta horretarako nik uste dut, hirigintza bulegoak zabalik dago zela, alternatibak topatzeko. Eta horretarako ere, udal hau ere, prest dago. Baina, gai hau teknikoa da. Ez da erabaki politiko bat, ez da berdea burdina erabakitzea da, legeak ez dago baimentzen. Esan behar dut, inor pentsatzen bada, urdo besterik, balkoi asko da, sarratuta markinan, eta hori konstiente gara, balkoi asko sarratu dira markinan. Baina arrezkero lege barri bat urten da, hori esplikau egin jatzuen, 2022ko abenduakoa, okerrezkanago, lei de habitabilidad. Eta hain zuzen be, lege hori da, bai? Debekatzen dagoena. Horregaitzik, eta gure irizpide tekniko eta gure teknikarik esaten dagoen, ez da ordenantzarik, Luis. Eta hori lurraldean,
esplikatu da Txemak, ez da ordenantzarik egin behar, zeia legeak ez dago hementzen, ez da ezer erregulatu behar, eta ordenantza bat egitea legez kanpokoa litzateke gai honetan. Bai? Lege oso barria da, egia da, eta lege barria da ezkero, horregatik dinot, teknikoen eskutan egon daitekeela, behar bada pare bat guetaz legaren interpretazioa, borobilea eta erabat irmoa da legeak esaten dagoen hori, ez dakigu eta ez dakit. Momentuz gure teknikariek horrela irakurtzen da lege hori. Nik nahiko neuke beste bat etortea, benetan baina, beste legelari bat, beste tekniko bat etortea, eta lege horren beste irakurketa bat egitea, zelan edoran justifikatuko lehukena egin nahi duzun hori. Baina momentuz, ez dago, horregatik esatutu, behar bada zure teknikariak, ez dakit, topau aldau, bide bat, bai? Nire aldetik... Nire izena, erbaldean, agotatik, ipatu zaginetik pare bat puntualizazioa. Instalatzen ordenantzak dira, erokak izan dutena da, erabakiak, gobernuak hartzen dago, edo dekretuz, elkateak, tokiko gobernu batzordea, EJ dago, edo plenotik, izango balitz. Orduen, hain erabaki teknikoa nahi badan, urto sobera zegoela, behiatik telefonoz ditzea, eta zatia, egon txezango zumoduan, EAJ nola kontra, edo lehutxot, kontra zegoela, edo kontra esan dabela, edo iritzi, no sé, barri da. Orduen, oza teknikoa da, ez dakitzetako erabili, EAJ, ez dut uste erabilianik inondik inora hori, gainera nola esateko, dana hori egon da bizi eta alba da itxiko belukez, argi dagoen moduan, ez da joan. Igual arrazoia, nire notzen jakinerazi, erabakia etzala hain legezkoa eta erabaki batek behar duela adostasun politikoa. Egia da EAJ, ez dakit aipatu nuen, baina bai beste talde politikoa. Hau da, adostasun politiko bat egon behar dauela, holako erabaki bat hartzerakoan. Egon behar dago, adostasun politiko bat ez danean hain legezkoa eta egon behar dago babes bat. Zerbaitik gero atzetik etorririk ezalako, salaketak edo dana dalakoak. Eta hemen, zoritzak ez zinegozio bezorren beste, baina alkateak erantzunkizun handia dauka. Errelako erabaki bat hartzerako orduan, alkatea da epaitua, alkatea da kartzeleratua, edo alkatea da izunak horrendu behar dituena. Eko zinen horren alde nire osasun publikoki. Bueno, baina hori... Bide horretik, zen mondo zoko, ez que bera gure eta, zen nahi du. Horren erabaki hartzuko bazen du, edo bazen dute zuek, gobernu batzarretik, bestik ez da, indik inora ez bikiniko, nolako ostu horiek. Argitarrak badazala. Iritzi zaudatzen baldin badazimaz. Momentuz, pausua, dira horrek, baina atzo bialdu jatzun, ez dakit ze bidetik bialdu jatzun, korreo arruntez, ez dakit ze bidetik, atzo bertan, bideratu zen erantzunak ez dago ezer barririk esaten, ez bada, egin dien pausuak eta momentu honetan zein den egoera, ontsa saldu dutena. Besterik behar baduzue, edo batu behar da, edo izan buelta bat egon barri baiako gaiari, baiako momentu honetan gaia holan dago, ez dakit, baineko alternatibarik, lehena izango ditzatik alternatiba hori eskaintzen. Tomás. Nire zailakuntza horiko presidentea, aktigia bat egin fiel, biziko badak ibertan bizizan, eta... azkeneko batzaren egoen jenien, zu hori hirugarren iritsixe, zuko zen gure izan. Baina udaletxeko persona batek bai. Eta, zu alkate moduen responsable izango zara, ezta? Persona horren responsabilidade ekiko oso, ezta? Beran buru hartuan hori ditxizo eta berak esan hori konpontuko bala garetza edo... Momentu arrolan botaban. Egia da, han urte genduen, danak garri urte genduen. Esan zen duen, ezin lehikela, baina, pero hori izutzen zuela, aukeratzen. Hiru aukera gozitek esala, eta, hiru aukera, bi aukerekin juten ginen, edo ez egitea, zala beste aukera bat, ez egitea zan hirugarren aukera. Eta hor, beste teknikari batek hori bota eban. Ni momentu horretan, Tomas, ez nahi zoro jakilea, nik ez ditut gauza horiek eguntentzen, horren, ez ontzat, ez zartzat horre bota eban, eta aukera hori ere badauka, beinatek aukera hori badauka,
egitea. Badauka egitea, baina ez da han azaldu esan duen. Udalak erabakitzen dago diru hori itzultzea, ezin da udalak diru hori erabaki. Eta, venga, idatzi idazkaria, eta idazkariak esplika oskun, zehatz-mehatz, hori egitekotan zein den prozedura, eta prozedura ez dela gobernu batzorrak erabakitzen dago, edo alkateak erabakitzen dago, bainat ez dakizen badiru bueltatzea horretarago behar dago, egiaztatuta gertatutakoa. Edo gondala, ez dakit zelan ditzen da legalki, txartu egindako bat, edo langileek ez dakit zelan dauken. Hor responsabilidadea egongo da. Responsabilidadea hori ez da alkatearena. Kasu honetan, teknikari horrek badauka ere bere responsabilidadea, ze teknikoa da. Teknikari hori dauka berak responsabilidadea. Zuk esan duen ezetzik esan eta esan duen agertu... Nik ezetzik esan ez nekin momentu horretan bilera nola botata, nik zer esango do, nik teknikuek esaten da bena. Eta gero kontrastatzeko aukera dauka, hau esan zelan edo bestea. Eta konturatzen garenean, edo momentuan esaten, hau ez dugu ondo egin, atzera ingen duen, Detxu jakon berari, esplikau jakon nik telefono dei horretan ere esan otzen, ginen, aztertu dugu bezaukera hori eta ez da holan, ez da esan jatzun bezala eta esplikau jakon, bilera egin eta azte betera. Zain edot, esplikau jakon, responsabilidade bat eskatu nahi badau eta beraltik ez dut nahi izan sartu, aurretik gertatutakoaz ez neban nik bizi izan, eta berak daki hobeto eta Xabierrek daki, Xabierrek eta berak daki zego hobeto, hor zer pasau da, ze korreo elektroniko gonda, hor nik ez dut nahi sartu, nik ez dut ez dakidanaz, ez dut berbarik egin. Hor, ikusten bada, akatzak egon direla, gonbidatzen dut, herritxarra, beharrezko prozedurak martzan jartzea, edo, baina horret dira legalak, horret dire judizialak. Oker ez banago, ez dakit, iratzek esan gau, nik, ezkendik handik aurrera. Nik gauzat ez dut iratxe. Guk hau balkoiek iztiaren aldeko komentarizua, lehenengo egin du, udaletxera dei bat ia altzan itxi eta txemakin harremanetan egin ginen, eta txemak izazku zen irizpide bat segitzeko, eta irizpide danak zuzen segidu dira, berak esan dako erara, gero zera presento da proiektu dana, berari presento bat udaletxera sartu da, eta gero berak txemak egin da bena eskuek garbitzu, bera ez da kargu egiten esan dako danakin, da dana idatziz dau, berak esan dako dana positibo, dana positibo esan da, doin dana kontrara dau. Hain zuzen ere, entzun gendu zure berzinoa eta ikusten gendu bai egon zirela, ez duz deitxuko akatzak edo ze akatzak, guk prozedura bete dugu, esan nahi dut, txostena ofiziala edo da lurraldera. Lurraldeak irizpena eman eta irizpen horrekin gobernu batzorrak erabaki da. Orduan, udalde ordezkari politikoak bete dugu bete garreko. Hor partean, egon bada, langile baten akatzetan, bipai momentu baten Tomas esan eban, alkate moduen akatz horrepe ez neure akatzetzat, baina bai hartu alde bala akatz horien, hemen udalak zer txartuin badau, badaukela zelango responsabilidadea konpontzeko, bideratzeko arazoa. Eta hortik etorri izan proposamenak edo aukerak emateko hori, bestela esan etorriko. Esan nahi dut, ez pasan nolakorik egon, eta nahiz da peinatek kejalki, seguramente esan berriro planteauko gaia inundik inora bez. Beste gai askorekin egiten den moduan. Baina berplantatu bazan, izan zen, peinaten bertzio entzun genduleko, eta neurri batean, ulertzen gendulako apurrate egoera, eta gero egoera pertsonala, nik uste dut badaukala ere pixua, osasun kontuak eta, ez? Hori egoera pertsonal hori, hori da zora urte asko eta igual bost urte edo izango dira. Lo que pasa que uso moduen, ez entzun eixe geruntzen eta hauko eta besti, baina, halako atzera kusisten zelako arazu nuken. Egunero urpilo bat entzazela zaitik, eta hau ez da normala, esan horrek, nik ez dut hori problemia, baina ikiko neuke nahiko nuke, batek esku botatik, ez da? Eta, orduan danok egiten duen berba, baina hau da zorra esan gundan guzturtik bai, eta, danok esan zuen eta horrela, baina alako batzen etxagan nagusirik izan. Eta, esan dut, kaletzizu galetxien, egin hau bada, ze, beste hau zuek ezken duen nahi, problema horretan sartzen, dano derri gortu degeratzie gauza bat nire itxera, ez da?
zenkein nahi baduzu eta izte mutu zerri bakarrik, konform, ados gauz danok, izteko. Da, bueno, alako batzen, ados paraguien danok, eta onartu gendun batzarrien, da, bueno, horra entzoro zinen. Txemak berba izen dule, eta Txemak ez daula programa txikinen lipez, eta horrela botazan gauzie. Da, claro, ez que hau izen dugu prozeso hain luzi ez, hau dazor, urtean lehen mutan dipai izienik. Zugu hamen basa bizena. Bueno, hasi izinen igez. Igez, hasi zinen, galdetzen. Espanago dago registratuta lehenengo, registro amintzek, igezko abenduan. Txostena diatu zen. Bai. Teknikoari eta teknikoek gero lurralde batzordek erabaki dizena. Hori da, igezko abendu, baina lehendik, kontsulta, zure idazki zen jasoten dozuz, jaso berrekoak. Nik, Tomas berriro esaten dut, gu politiko bete dugun prozedura, egin dugu, tokau jakuna eta hartu diren erabakiak, irizpidetekin jarretxuta eta modu bezaren. Aurretik gertatu dena, euren bizi izan dabe, eta eurek daukiek eja. Horrek zelan bideratu, zein eduken horrek erantzukizuna, zein eduken ardura, ez dakit. Neu dauket, ez dakit. Nik asumidu dut neurri batean. Horreak atzen bat egon bada, langile baten aldetik, eta teknikoan gainean, erantzukizuna badauka, epaile bat ez dakite, dinot, hori epaile batek erabakiko. Gu eskal epaileak, nien asinor erabakitzeko bilatek arrazoia dauka eta gure teknikariek ez, nik ez dauket ez gaitasunik hori behiteko. Nik ez dutena ulertzen da idatxe, teknikuek dana positibo esaten da, dana baietz. Pausu dana segidu eta baietza entrega txostena eta baietz esango dala dana permisu modu dala, entregatzen da dana bida moduen, eta gero derrepente berak eskuek erbitzu eta erabaki dizula goituek. Berak emoten dagoen azalpena, zeuri bemotzune da, lege barrixe dala, lege dekretu ez dakit zer da, barrixe dala, eta orduan berak hasieran emotzu zen azalpenak, zila, lehen egitzen zen horren arabera, eta lege barrixe izen da, orduan txe erredakta bala. Ez neuke nahi sartu aurretik, barriro dinot, ez dut nahi baloratu aurretik gertatutako, esaten niri toketan. Ez naz kapaz, ziot esan, arrazoi bat gertatutako hor dago, eta zeu esaten duzu moduan gertatu zen, eta holan, be holan jasoten da, eta teknikari be holan jasoten da, ez da be hori ukatzen, edo zelan be, politikoki erabaki bat, hau da, obra baimena izan arte, pertsona batek ezin da, inbertsio egin, da zure kasuan, aurrera oten zinen, argumentatuta edo pixuaz, esko emoinatzule hori, ez dut, justifikazioa badaukezule, baina, gure aldetik, guk ez dugu bai ez esan, udal ordezkario, gu eskari, esan dugu ez, eta gero azigara aztertzen zure egoera, eta aukerak emoten, aukera horiek emoten azigarena, ikusigu amugak bebadozela aukera horietan. Nik, horregatxe esatutzu, nik guk hartu genuen eraurretik, aurrera nik eberda, aurretik ulertzen dut, eta ulertzen zaitxut, baina ez dakit zeakatz nuke izeneken, zeinen adan ardura bat Tomasek esaten daren moduan, ez naz kapaz, ointxe momentuan, erantzun hori emoteko, nire oso, gatozen egunetan, aztertuko dut. Zeinen adan kasu horretan, erantzun kezuna. Normatiba hori ontzu urtzen dago? 2022ko abenduakoa, teknikari, 2022ko abendukoa. 22ko abendukoa. 22 txikuna hori normatibioi, jakinak gana egon biko gara, ez da? Baina ez da, normatiba bat ere ez da zehatza balkoiek zarratzari buruzkoa, ez da normatiba bat zehazkiz balkoiek zarratzari buruz berbaitzen da bena. Baina da, normatiba bat arautzen dena balkoien erabilera eta balkoiak zelakoak izan behar dira, zarratuak edo idekiak izan behar da ben, eta etxe bizitza bakoitzak zelako balkoiek eduki behar dituzten. Orduan hortik ondorioztatzen da, gaur egun ezin direla balkoiak zarratu, ze gaur egun derrigorra da. Etxe bizitza batentzako balkoia izatea eta balkoi horrek gitxieneko espazio bat eduki behar dago. Ez da normatiba bat lotuta, ez dut ezer justifikatzen, esan nahi dut, ez da normatiba bat lotuta dagoena balkoiak zarratzari buruz eta oso argi izaten da bena ezin danik zarratu. Kontrara esaten da,
etxebizitza guztiek eduki behar dabela, eta hau dator COVID sasoiko kontuen gaitxik, etxebizitza guztiek eduki behar dabela balkoi bat eta X metro karratu eduki behar dabenak, eta hortik ondorioztatzen da, balkoia daukien etxebizitzek ezin da dela sarratu, ze jarraitxu behar dabe balkoia edukatzen. Hortik datorre, hau da kurba labor biduz, Eta zesaten duzu, itxilikela 10 metro dinuzune arabizi dina? Ni hor, esaten duzuten eta idazkean dut, ja gauza zehatzak nahi baduzu aztertu, zema metro, ze baimen hori teknikoek esan dutzu, eta teknikoekin aztertu, nila ez naz teknikoe, momentu partziala. Zuen kasuan dugu abantaila bat, balkoi handize dugu zela. Orduan, legeak esaten da behin, gitxieneko espaziorik bete aldo zuela. Osa, zuek izango zari igual, makina semein guztizen, bakarrenetakuek, aukera hori euki aldabenak. Eta horregatik, emon jatzen aukera hori, daukin balkoi guztizaz, bete aldabe balkoi zati bat ere zabalik, eta beste zati bat zarratu. Zenbat, eta hori, nire hor pesto nahi zartu, hori bai da, teknikarik esango zuen ondoz, ez dakiz, tanto por ciento de la mitad, de no sé qué, bueno, hori galdutzen da zapur bate, eta hori, ikustatu da, Xabier Etxemakin egon lehikela, eta aspertu zehatzmeaz hori zelan dan bidera jarria. Bueno, bat igual, que sea interesantea da, legi hor dago, perdido legi hor da trampa, ez da hori, ez da hori hortik baizik, eta lehen interpretazioan arabera eta ze beteta gelditzen da, bat ez bezala erantzukizuna kentzeko hortik, nola baita, bai. Eta gu salbuespen baten nolabait osasun kontu hartuta legeak ez da bekareko, baina nolabait igual eta sarratu errekapartekue beste struktura finko batekin, beti be balko zatitxe beste aldera itxitxe, azken baten horti sartzen zetasunak eta hori dana. Eta, bueno, txikitasunez eta lukakin igual erabituta ez dakitez, igual teknikarien laguntzakin ian ez dakit eta beti be, gure erabakian sekuro esango baina kontra ez daukiko. Ez erabakian zen ez dekartan ez daukiko gara batzak. Baina kontra ez dago sekuro horren nahi ingo biziketa beti ulertzen dut. Beti bida da, eta horri. Baina horrek ematen dago ez dugu dizela, itzalezko dira hori ia nolabait, struktura proposatzen den struktura hortatik igual zerbait finkoago ikusita osasun maraz hori demostrago dara. Ez medikuko txasten batekin eta hori dena, eta bueno, ez dakite larregi guretzen egiten. Bai. Ez, nahixe hor da, ez, orduan, baina, bueno, eta ez dut uste, berbatuko dugu esan duzuz, baina herri mailan eta hori ez dut uste, bez honek horako dimensiorik bat dut. Ez dakigu gainerako horretxara, gainerako osokidiek, ez dakigu hori da asuntua. Orduan, nigo bidatzen dut behinak, etorri Xaberrekin batera, teknikarikin batu, eta formula topau, zelan egoalan. Eta segon bat dagoz. Hain zuzen be, daukezu zelako, horreko egitzela. Eta horreike formula, aukera hori badago, formula lantzea izango da, teknikoek lantzen badabe, ja, gai hau, gure eskutatik, Bueno, bai, hemen dagoen problemi da hori. Baimena eskuen ez dauzu. Baina, bueno, hain dana ados, danok ados, bueno, zer pasau da, fabriko zero hori. Horrek hori kostu, hori. Ipintzen ez bada, hori hori. Ajustatu hor Tomas esan duzun lehen, parkatu, ez dakite, nahi noan esan eta ez dute. Karo, nola goztuta zizin ditela kontu behaz. Ez dakit aktan hori jasota dugu zuen batzarretan, nola baita, dinot. Karo, esan duzun nola baita proiekta montzari, behiaten eskaeria ez, orduen, ez dakit hori aktetan jasota dugu zuen nola goztuteko aktea horietan, ze karo, hori legea sartzen da, legea sartzen da, hori hartzen jasota hori hartzen hori. Eta akta hortan, behiaten eskakizune ondala goztutekoa hor dago, ez dakit, nola baita esateko.
Sin más, nik uste hau ja... Beñatek ez dakite, ja eskanpintasunetik, uste Beñatek irezko abenduan lehenengo sartu dela eskaera, orduan ja, euren batzarrak bai, baina Beñaten eskaera, ja legea indarrean dagoela sartu da. Ze sartu izan balitzu gara aurretik, interpretable, legea indarrean sartu aurreko zera batzela, baina kasu honetan lege indarrean dagoen egitako eskaera bat, Ez gara. Teknikoki nintzen dira. Amaitzeko zai beste galderarik? Ez. Jaixek, ole. Bueno, ondo pasau, disfrutau, arazo gastu, apur bat, entzari hau egunez, eta gozatu daigun, ez eguneki ez ustorik, ez negaberik ez ezebez, ondo fundaitxezela, dana ondo fundaitxezela, eguraldia lagun daukagu, eta dana gonbidatute txupinazora, ona, zeu bai, nahi duzuen, altzagoen udabetzera,